10 urte bete ditu Baionan kokatua den Txirrindola elkarteak bizikletaren erabilpena sustatzea eta garatzea du xede. Norberak bere kabuz txirrinda konpontzeko aukera du hemen, bizikleta zaharrei bigarren bizitza bat emateko. Hona etorri, bizikleta konpondu, ikasi konpontzen, hori izan zen hasieran duela 10 urte bizikleta elkartea sortu zenean, helburuetako bat hori zen, ez? Gero beste hainbat frontetan eta ere bakabiltza. 10 urte hauetan sekulako garapena izan du elkarteak. Hasieran lagun talde batekin hasi zen elkarte bat, hasieran danak bolondresak, ez genuen hemen gaur dugun toki hau bezalakorik, ez? Gero, gaur egun 1600 pertsona bazkide gara, hemen ikusten duzuen bezala lankideak eta lanean bertan lan egiten duten langileak daude. Txirrindola gora doa, ez? Bizikleta berak ere eskatzen duelako, gaur egun bizikletak bere tokia eskatzen du. Eta geroz eta jende gehiago hurbiltzen da elkartera, txirrindak gizartean geroz eta toki handiagoa duen seinale. Aldaketa bat badago, ez, ekologiarekin, garraiobideekin, hiriaren biarrantolakuntzarekin, hor lan bat egiteko dago, eta argi dago duela 10 urte hasi zirenean zeuden bizikleta bideak justu bizikleta bide txiki batzuk zeuden, ez, gaur egun ari da sortzen, oraindik oso urrun gaude beharko litzatekenetikan, baino ari dira hori, ez, eta elkarte azkenen horrekin batera ari da azitzen. Egungo arazoetako bat mugikortasunarena da, eta ildo horretan hautetsiei dei egiten diete elkartetik gizartearen eskaera honi erantzuteko. Nahi bat badago, baino jendearen aldetikan ikusten den arazoetako bat da, denek esaten digute ona etortzen direnean, ez ditugula bide egokiak horretarako, ez? Eta horretarako hautetsiek eta politikariek hor lan asko egin behar daukate hori mugitzeko. Bide txikiak egiteko, 3, 4, 5, 6 kilometroko bideak egiteko, bizikletak abantaila asko dituela, ez? Autoarekiko, gaur egun hemen aurrean ikusterik besterik ez dago arratsaldero zenbat auto hilara dauden, praktikoa da bizikleta alde horretatik, ez? Beraz, jende guztiak ikusten du hori, bizikleta bideak behar ditugu oraindik. 10 urtetan zabalduz joan da Txirrindola elkartea eta toki eta izen propioa du jada iparraldean.